Ibai Azanza zorionak Euskal Herriko txapelduna zera, egun benetan gogor eta geho, ibilbidea gogorra zen, eta beroak gogorra egin du. Nola junda zure eguna gaur? Bai, egia esan da, beroa paper nabarmen bat izan da gaurko egunean, eta gero ere ibilbidea oso gogorra zen, baina nahiko ongi kontrolatu du karrera, taldekide bat zugan sartu dugu, eta nahiko ongi jun naiz azken mendate arte, eta hor jo du eta bakarrik llegatu naiz. Ihesaldiak eraman du paper nagusia egun osoan zehar, baina egia da azken mendatean lortu dezula erasoekin, baita ere Mikel Unciarekin eta Markel Lerroekin, besteak harrapatzea, baina justu. Bai, azken mendate arte hor egon da ihesaldia segundu gutxi dira, baina gero azkenean harrapatu diegu, eta jo egin dut eta bakarrik jun naiz. Zorionak. Eskerrik asko.